Gaurko kiroletik saioan Naroa Garzia dugu gurekin, bera grappling modalitatean dabil, Greizi Barra gimnasioan, eta datozen minutuetan kirola hau ezagutzera pasatuko gara. Lehenik eta behin Naroa ongietorria, eta suposatzen dut orain dela gutxi ospatutako Irungo sarietan nominatua izan ostean pozik egongo zarela, ezta? Bai, eskerrik asko, oso pozik nago, egia esan ez nun espero, eta ilusio handia egin zidan, bai. Imaginatzen dut hori berezia izan behar dela, kirolari batentzak bere lorpenak edo dominak edo saritzea eta batez ere errekonozitzea, ezta? Bai, hori da, gainera gure kirola ez da oso ezaguna oraindik, eta Irungo beste kirolarien artean senarra eta biok ere nominatuak izatea eta gure lorpenak ere kontuan izatea, hori handia izan zen guretzat, bai. Azalduzu moduan, senarrarekin batera nominatua izan zinen, orduan oraindik bereziagoa izango da nominazio hori, ezta? Bai. Eta nominatua izan zara, zehazki Espainiako txapelketan urrezko bi domin lortu dituzulako. Nolakoak izan ziren txapelketa horiek? Iazko Espainiako txapelketan bi modalitate ezberdinetan hartu nuen parte, eta bietan lehenengo postua lortu nuen nire kategorian. Eta momentu horretan gainera oso txapelketa gutxi ospatzen ari ziren, eta ilusio handiarekin joan ginen Espainiako txapelketara. Eta azkenean irabazi izana niretzat aurretikan egindako esfortzuaren sari bat izan zen, eta poza handia sentitu nuen. Noski, nola ez? Eta horik, pandemiak kirol guztiei eragin die, denbora luzez ez da txapelketarik egon, dena etenda egon da, ez dakit zuek adibidez zuen kirolean nola egokitu zareten egoera honi aurre egiteko? Guretzat gure kirola bizimodu bat da, eta gure egunerokotasuna egun batetik bestera zeharo aldatu zen. Eta hasieran nik uste dut kostatu zitzaigula motivazioa mantentzea, baina guk jarraitu genuen entrenatzen, eta etxean konfinatuta egon ginenean ere jarraitu genuen gure entrenamenduekin. Eta nik gogoratzen naiz adibidez, nire senarra eta nire bi semeekin jaisten nintzela garajera, eta egiten genituen gure entrenamenduak. Eta gero gure beste taldekideekin ere konektatzen ginen, eta nik uste dut horrek asko lagundu zigula. Orokorrean hori da, kirol guzti eragintzien pandemiak eta baita konfinamenduak, baina zehazki kirol gutxituen kasuan ezakit oraindik egoera zailagoa izan zen, komplikatuagoa izan zaizuen berriro normaltasun honetara itzultzea. Nik uste dut baiet, gainera gure kirola kontaktuko kirola da, orduan gure entrenamenduak zeharo aldatu ziren, eta baina egoerara egokitu ginen eta nik uste dut asko ikasi genuela. Eta orain gehiago disfrutatzen dugula. Bale, Naroa, eta zertan datza grappling modalitate honek? Zertan desberdintzen da antzekoak diren beste kiroletatik? Beste arte martzialetan bezala, gure helburua aurkaria lurrera eramatea da, baina gero lurreko borrokan gehiago zentratzen gara, eta saiatzen gara luxazioak lortzen, itotxeak, eta aurkaria amoreman arte. Primeran. Eta nola ikusten duzu orokorrean borrokaren mundua, ze egoera bizi dugu momentu honetan? Nik uste dut momentu honetan garatzen ari dela. Izan ere iazko Espainiako txapelketan kirolari asko etorri ziren, eta gainera disiplina desberdinetako kirolariak elkartu ziren. Adibidez judokak edo gruestrin praktikatzen dutenak, edo jiu-jitsu brasildarra egiten dugunok ere, han elkartu ginen eta oso polita izan zen. Eta zurea bezalako garaipenek, imaginatzen dut, jendea kirol honetara gehiago erakarriko dutela, ez? Azkenean oso kirol ezagunak ez direnez, kirol hauek zabaltzeko modua direla garaipenak azken finean, ez? Hori espero dut, eta baina dena den nik uste dut gehiago ezagutzen gaituztela antolatzen ditugun ekintzengatik. Adibidez, defentsa pertsonaleko doako ikastaroak antolatzen ditugu, edota familiari zuzendutako ekintza eta klase bereziak, eta hori guretzat jiu-jitsua guztiontzat da, eta niri pertsonalki neska gehiago hurbiltzea gustatuko litzaidake. Horixe da. Eta zuk zeuk adibidez eskolak ematen dituzu, hau da irakaslea zara, ezakit nola moldatzen zaren zure entrenamendu pertsonalak eta irakasle lan hori uztartzeko? Neuk ere askotan ez dakit nola egiten dudan.
Hasteko ni ama naiz, 2 seme zoragarri ditut, institutoko irakaslea naiz, eta nire klubean klaseak emateaz gain, klubeko gauza asko kudeatzen ditut. Eta, batzutan zaila egiten zait, baina nik uste dut benetan zerbait egin nahi baldin baduzu, azkenean hori egiteko era bat lortuko duzula, edo aurkituko duzula. Eta, nik zorte handia daukat, nire senarra, nire irakaslea eta nire entrenatzailea delako, eta azkenean berak ere asko laguntzen dit. Eta gero gure 2 semeek ere kirol berdina egiten dutenez, errezago aurkitzen ditugu tarte horiek, elkarrekin entrenatzeko. Eta gainera, horrela ere, familian ere disfrutatzeko aukera daukagu. Ze ongi. Eta irakaslea zarenean eta aurrei irakasteko aukera hori duzunean, aberasgarria izan behar du, ez azken finean, txikiak nola trebatzen diren eta pixkanaka kirolaren ezagutza nola bere ganatzen duten ikustea, polita izan behar da irakasle batentzat, ez da? Bai, oso polita. Gure eskolan txikitatik hasi diren ikasle asko daude, eta guk garapen hori hasieratik ikusteko aukera izan dugu, eta oso polita da. Momentu honetan, ni txikientzako klasetan gutxiago egoten naiz, eta batez ere neskentzako ikastaro eta arduratzen naiz, baina nik uste dut guztion helburuak oso garrantzitsuak direla. Esan nahi dut batzuk gurera etortzen direla, adibidez, sasoian egoteko, edo pisua galtzeko, edo euren buruak defendatzen ikasteko, edo txapelketetan parte hartzeko, baina gu saiatzen gara helburu guztiei garrantzi berdina ematen. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, Naroa, konta iguzu, ze helburu dauzkazu orain zure kirol modalitate honetan? Hala, ahora me confundo yo. Menos mal. Repito yo otra vez la pregunta. Vale. Eta elkarrizketarekin amaitzeko, Naroa, konta iguzu, ze helburu dauzkazu zure hurrengo txapelketetan, ez dakit txapelketaren bat konkretuki prestatzen ari zaren, edo zertan daukazu orain burua? Bai, justu asteburu honetan aurtengo Espainiako txapelketa ospatuko da Sevillan, eta gure klubeko batzuk Euskadiko selekzioarekin joango gara, eta berriro Irunera beste urrezko bi domina ekartzea da nire helburua. Eta gero txapelketa alde batera utzita, nik uste dut momentu honetan gure erronkarik handiena gure eskola berriaren proiektua dela. Aspaldian hasi ginen proiektu honekin eta aurten gauzatzeko aukera izango dugu. Lokal handiago batera joango gara, klase gehiago eskaintzeko aukera izango dugu eta betidanik egin nahi izan dugun zerbait lortuko dugu. Hau da, familiako kide guztiei elkarrekin kirola praktikatzeko aukera eskaintzea. Ze ondo, Naroa, esandako guztiarekin gelditzen gara, mila esker. Mila esker zuei nirekin kontatzeagatik.